Asko eta asko dira jaioterria utzi eta bizitza berri bat hasi dutenak beste herrialde batean. Istorio, amets eta erronka ezberdinak dituzte guztiek eta debagoiena etxe bihurtu duten atzerritarren testigantzak jasoko ditugu handikona tartean. Gaurko atalean, Tim Habeger dugu protagonista. 1981an Nantesen jaio zen, baina 8 urterekin Suitzara joan zen bizitzera. Musika talde batekin biran etorri zen Euskal Herrira eta Soera Luzen ezagutu zuen haren emaztea. Duela 10 urtetik osintxun bizi da. Ni naiz Timote Habeger, jaio naiz Nantesen, Frantzian, bizi nintzen gero Suizan, eta llegatu naiz duela 10 urte hemen. Zergatik, jaiotu naiz talde batekin, musika talde batekin, Plaintxiko gaztetxean, eta ezagutu nuen nire emaztea, noiz duela ja 11 urte gehiago, barkatu. Zenbat urte, 13 urte batera bizitzen ga. Gertutasuna, hori da. Gertutasuna eta eri txiki izatea, gertutasun hori denok ezagutzen garara eta apoio bezala denok bateran, eta ez da eri handi baten bizimodu ezberdina dela. Ni onartuta nukan hori eta nahi nuela hobeto bizitzea leku txiki baten, ez garela txiki, azkenean gure alboetan azkar joan alza Bergarara, gero Bilbo dauzkazu hain urrun ere, ez garela hain galduta, porai, eri txiki bat, baina tomar porzako. Ni kalian, Plaintxin hasi nintzen ikasten, duela ailegatu nintzenean hemen bizitzera, eta neukan hori, asmoa hori ezagutzea hizkuntza hau, klaro. Jendeekin kalian eta erakurtzen, idazten, azkenean modu hori erabaki dut nik ikasteko. Eta zergatik denborarik ez neukara, bez juteko euskaldegira, lagumekin, lanearekin eta edenarekin ezin duela. Zaila izan da, ni igual piskat, zelan da, prisa, impaziente, izan naizelako, baina, klaro, nahi nuela azkar haua ikasteko eta ez neukan hain beste aukerarik entzuteko edo, jendeak azkar pasatzen zuela gazteleraz, orduan, galtzen nuela hiru rojo hori. Hultzeko nora, Suizara? Bai. Ez daukat asmoain beste morik, jutea berriro gara, ez. Ondo nago hemen eta momentuz